Espainiako espetxetara bidaiak egiten. Algeciras ha estado 10 años o así. El cálculo de kilómetros, pues fíjate, son 1130 y pico kilómetros de ida y 1130 y pico de vuelta, claro. 16 urte. Egon ginen 5 urtez Kadizen eta gero 11 urtez Kordoban. Puertora, mila kilometro, mila eta piko kilometro, joan eta buelta, claro. Beste, horren beste ez, mila eta piko bueltan ere. Eta Kordobara, 840 edo inguru. Es que física, psíquica y económico es una pasada. Y yo, por ejemplo, pues físicamente noto que se va a la espalda, yo no la tengo bien y cada vez pues notabas más y más. Y el castigo ese, pues al final te deja huella, ¿no? Joan behar duzu aurreko egunetan, gastuak, trena, hotela, taxiak, o sea, suposatzen duen diru aldetik ere kopuru dezente. Egia da espetxe politika mugitzen ari dela, egia da estatuaren posizioa mugitzen ari dela, egia da hurbilketak eman direla, baina oraindik ezin dezakegu esan salbuespenarekin bukatu dugula, ez? Zentzu horretan, uste dugu fase berri honetan lehentasunezkoa dela alde batetik salbuespena erabat amaitzea eta horrek esan nahi du urrunketarekin behin betikoz bukatu behar dugula eta bigarrenik ba, presoen etxeratze prozesu hori azkartu behar dugu gradu progresioen bidez, ez? Eta oztoporik jarri gabe preso guztiek duten eskubide hori egitea, ez? Beraien garapena, gradu progresioen bidez, garapen hori egin ahal izateko. Poza, ez? Beti egon da gure mapan Andaluzia, Galizia, egon dira lurralde hoie gure mapan gure buruan eta ez oporretara joateagati, baizik eta gure senide eta laguna daudelako, egon direlako urte luze askoz bertan. Eta bueno, orain gure mapatik ezabatzea ba oso pozgarria da. Naiz eta esan dudan bezala, oraindik badaudun 22 preso Euskal Herritik kanpo eta normalizatu dugu. Normalizatu ditugu bidaia hauek, ez? Orduan nire adibidez heldu esora bi orduko bidaia oso motza iruditzen zait, baina nire aita Iruñan egon beharko luke. Y pues esto es un subidón porque verdaderamente dices, "Jo, ya era hora, ¿no?" Bazen garaia. Zoritxarrez, 16 personak hil dira bidean, dispersioaren ondorioz. Orduan, pues beranduegi. Ahora es lo interesante es eso, ¿no? Empezando por enfermos, los mayores y bueno, las tres cuartas partes y todo esto, pues que ya tenía que estar un montón de gente ya libre, ¿no? Ezinbestekoa da, ekartzea, denak etxera, eta azken preso etxean egon arte, pues hemen ibiliko gara. 30 urte baino gehiago igaro dira, niko 27 urte ditut, osea, bizi guztian egoera honekin bizi izan gara ez, eta bada garaia, ba, gure ondorengoek egoera hau ba, historia bezala ikasteko eta ez oraina bezala. Irailaren 29tik urriaren 2ra Lesakatik Iruñara oinez egingo dugu egunta gau gelditu gabe hiru egun terdian zehar egingo dugu ibilbidea eta pixkat aldarrikatuko duguna da hori, salbuespenarekin behin betikoz amaitu behar dugula eta behin betikoz jarri behar ditugula presoak etxeratzeko bidean. Now, chapter 3 and 4.